horrela. Bai, agusek kuadrillako batzuei egindako... Berdin. Diosala, ez da? Bai, musikarien artean bakizu, bai. Elkar ezagutzen duzue. Horain txetagutu gara, pixat. Ezautu gara, horre bide gara kamerinoan, da ez egiten, da. Horren antzean auskalo zerraterako dan hemendik zerratera egiteke. Bai, kontuz. Trikitilari bat artean badago, kontuz. Bueno, Peio, ahotsa, Borja gitarra, bueno, ahotsa eta gauza gehiago ere, bai, ez da? Talde honetan ahotsa. Baina tira, gaurkoan gitarra. Bai, ez da? Gaurkoan gitarra. Gaur bi etorri zarete, baina zuek asko zarete, taldean. Asko. Zeba zarete? Zortzi musikari. Hori, zortzi musikari. Zortzi zaudeten taldea furgonetan guatzen guztio, furgonetan eta kotxean guatzen guztio. Lantalde handia da. Eta orain pentsatzen dugu, aforoak mantendu behar diren honetan, eta jende hainbeste elkartu ezin den honetan, hainbeste izatea ez dela laguntza izango, ez da, Pello? Talde debekatu badea. Hauek ez, hauek gehiagi dira, ez da? Bai, ez da erresa. Egia da orain igual egoeraren gatik eta horrela, bai ikusi egu formatu txikiagoak, edo bueno, beste mota batekoak eskatzen ari direla. Baina, bueno, jotzen dugun horietan gustora egiten dugu. Eta horretaz gain asko izateak elkarbizitzan eta beste gauza askotan ere eragingo du, ezta? Edo erabakiak hartzerakoan, ez? Adibidez, kantu hau sartuko dugu diskoan, bai ala ez? Demokrazia edo talde barnean zer dago? Beno, sortzaile taldea txikiagoa da. Hori operatibizatzen duenean. Sortzaileak bi boto izango ditu, ez da? Boto gehiago ditu sortzaileak. Ez, demokrazia da izaten saiatzen gera, baina, bueno, egia da, gauza batzutan batzuk pixu gehiago dute, beste batzutan beste batzuk. Orekatzen saiatzen gara. Orekatzen, baina zentzu guztietan. Ez bakarrik erabakiak hartzen, baizik eta funtzionatzen ere, ez? Aspektu batzutan, batek paper gehiago ditu aspektu batzutan, eta beste batzuk, bestetan. Tira, ongi esan duzu, demokrazia izaten saiatzen gara. Bai. Orain hitz egingo dugu diskoi buruz eta abesti buruz, baina azkenaldian bidegurutze batean egin duzue topo, bai? Gaur estreinatuko da bidegurutzean, gaueko 10:00 ETV baten eta ITV.eusen saio berria. Nolako izan da esperientzia, Borja? Horre, ez dakit saiorako deitu zizueten, lehendabiziko saiorako, gainera? Ore bat izango da? Bai, gu Galderren deia jaso genunean, ore bat egia da, ore bat izan zen, eta ardura bat, zen azkenean gu hor jugun ginen, eta gaur ikusiko den bezala, horrea juteaz gain eta elkarrizketa, eta dena delakoa egiteaz gain, musika arduratu ginen programa hortan, eta ardura izan zen Gari eta Izaro bezalako artistekin lan egitea, eta bere abestiekin ibiltzea, baina, hore bat eta gustore ibili ginen ere bai. Eta Deabruarekin hitz egin zenuten? Bai, kabina batean sartuta. Nolako ahotsa dauka, edo zer ahots? Beste kaldean zegoen, ez, Deabrua? Bai, ahots kabroia, Jarte du ahots pornografiko bat, emakumearena gainera eta... Emakumearen ahotsa du? Bai, ala esango nuke. Ala esango zenuke? Bai, eta, ez dakit gero entzungo den edo ez, ahots hori, baina bai, oso galdera intentsoak ziren, oso sakonak. Eta gara esan ziren, gero entzungo dezu tal, eta inori ziguten esan ez, nola izango zen, orduan pixka xokean ditzen zea horre, zer dago ez, eta... Baina, hau ze interesgarria daude. Bai, horre, talde askok hartu duzue parte ikusiko dugu, ez? Talde, artista azalduko diren bidean, pixkanaka agertuko dira. Aurrerapen txiki bat ikusiko dugu, ez dakik guzuek zerbait ikusi duzuen orain arte. Oso gutxi ikusi dugu. Beno, hauxe gaur gaueko saioaren bidegurutzean 10:00 ETV baten aurrerapen txiki bat Deabrua eskakeitan egin. Pintando una historia sin fin. Izoztuta, geldi zaude, zabaiari begira. Eskakeitan argi dago. Hau bidegurutzean da, bai. Hau bidegurutzean da. Baina hor izango zen, non baitorre hongo zen eskakeitan, ez da? Bidegurutzeren batean. Dira, saioak itxura polita du, eta are politagoa izan zen, beken egin zenuten emanaldi ikaragarri hori. Elkartu zinetenan, zenbat artista elkartu zineten, Pello? 54 inguru. 54 euskal artista. Bai, ez da? 40 eta... Berez, gonbidatuak ziren, programan egondako guztiak ez, berdatik pasatako guztiak, baina
Jun, rogitalak muru bai. Eta oso interesgarria, gero gogokin gehitu ginen, olako infrastruktura bat montatzea, bakoitzak abesti bakarra emateko ere, eta horrez, etorri ziren aspaldiko horitzapenak. Eta, bueno, pena baina guai ere, horrelako gauza bat egotea. Berriz ere lehengora itutzeko gogoa pizteko, Gogo bai, kristonak. Tira, eta gogoa pizteko izan da lehen bidegurutzearen zati txiki bat erakutsi dizuegu, hori zen zerbait eragiteko zuengan, orain bai eskakeitan bidegurutzean. Planteatzen dezun ere gauza berdina egiten, pasagarrazun bizitza osoa eta aldaketa garapenaren parte bat dela, uste dut. Saguruke baiet, ze batzutan buruarekin gehiegi pentsatzen duzu edo gehiegi kalkulatzen saiatzen zera gauzak razionalegia izaten eta esaguruke ez zaigula guri bereziki oso datera hori eta beti bukatzen dugula ezakit, bide naturalago, guretzako bide naturalagoa den hori hartzen. Aldiz egun berdina banitz bezala aurkezten da dena zurea ez minutu bakoitzari deklaratu nahiean gerra ez dela egongo inun gerrilarik gu askatzen esperalditik zentena oaktua zera denbora horren kanibala dela Bete motzera beti kondenatuak ez zaigu iristen arnasa lanean elkarrekin toban handuta helburu individualen tasa irrezako dugu bizitza bakarra sexua da zure fidala Keinotxo bat egin duzu, Pello? Batzutan gertatzen da, ez da? Bai, esan behar dut gitarra aspaldi utzia dakadala taldean. Bere garaian, taldearen hasieran ni gitarra jola nintzen, oinarrizko gitarra egiten nun, eta koroak bota. Eta graduala izan zen, horreneko abeslariak utzi zuen, gero nik egiten nintzen gitarrarekin eta besten. Eta behin ondatu zitzaigun ampli bat, ez dakit zure da, neria zen. Zurea. Bai, neria. Eta hori, eta gitarra gabe, eta soinu teknikariak esan zigun askoz hobeto hola zegoela, eta buelta bat eman genien. Eta hortik aurrera frontman izan zara, ez? Ikusi nuen naizeko kontzertua pizkat eta hori, eta pobila, ez? Ez dakit, ez flipatu nola zure frontman faceta horrekin, ez dakit? Enaukan ikusita benetan, benetan. Bueno, hola bizi dugu, eta... Osea, ni bai, eta ni uste taldeko guztiok, ez? Ikusten dugula, ikusentzunezkoa musika haratago, ez? Konbardula, bai arimaz eta gorputzaz ez gozatzen ere. Ordu nola nahiko espontaneoa gera ere, eta hori. Zuen kasuen gaina arraro izango zen jendea eseri da egotea. Claro. Hori bai izango zela sortzako kristona nola izango dau. Zer esparruan igual folkean edo, ohituta gaude, edo erdi ohituta, baina zuen esparruan... Bai, gure eskakitanekin pixka eta arraro izaten ari da, baina esan behar dut aldi berean ere ona, zeren ikusten duzu jendea eserita, nola hortara dagoen, kontzertura dagoen, nola behiratzen duen, nahiz eta maskariakin egon tarrela, baina gira sentsazioa ez dela guztiz, osea, ez da txarra izan ere, zeren ikustezu hori arraroa, arraroa, baina jendea hortara dago. Beste kontzertu batzutan, bueno, pues bai, musika ere bada esparrurako, bueno, oziorako edo zerbait ez, eta trago batekin, hitz egiten ere entzun dezakezu, baina eserita, maskaria batekin, 2 metroko distantziara kontzertua ikusten dago jendea. Eta kantua bukatu eta txaloa jotzea. Hori harrigarria da. Horretara ere ohitu egin behar oraingoz behintzat, aipatu duzu beken aurkezpen, bidegurutzean saioaren aurkezpenean edarra izan zela, ez da, hainbeste talde, hainbeste kantukide, holtzakide hor bertan ikustea. Ikusiko dugu bidegurutzean saioaren aurkezpenean beken eskakeitan. A ber... Ikusten zaituztegu kantatzen, jotzen, gogoz gainera ziurrenik. Borja, zuentzate eta deabrua eta zari garela pandemia garaia nolako egiteko infernua izan da? Bueno,
Ba, musikalki talde bezala gogorra izan da egia esan. Zen guri justu harrapatu gaitu disko bat kaleratu eta hilabete gutxira. Orduan, ba, bueno, beti komentatu eguna, disko batean ilusio asko jartzen duzu eta hau guztia gertatzea, pues, bueno, ba, gogorra izan da. Eta leheno ezakin hori izan didan, baina ilusioaz gain ere, bueno, ba, disko bat ateratzea inbertsio ekonomiko handia da. Eta gaur egun, adibidez, gure diru sarrera nagusia kontzertuak dira. Diskoak saltzen dira, baina, bueno, diru sarrera nagusia kontzertuak dira. Orduan, disko batean gaur egun guk egin genuen produkzioarekin gainera, diru desiente jarri genuen. Eta golpeatzen izan bakarrik ilusioarena, baizik eta ekonomikoare bai. Eta horri buelta ematea, esatea, pues, bueno, jendea jakitea, ez? Azkenean horrelako proiektu batean, lagunarteko proiektu bat dela, baina, bueno, dirua ere hor dagoela eta beste sektoretan bezala, pues ekonomikoki ere gogorra izan da. Eta bueno, gure kasuan, ezakit, sortea edo, baina ez gera gehienak ez gara hortaz bizi, eta, bueno, pasa egu, baina bai gogorra izan da, bai ilusioaletik eta ekonomiko. Eta inbertsio horri buelta emateko aipatu duzu, kontzertuak, zuzenekoak beharrezkoak direla, nola dago kontzertuen panorama peio, azkena noiz eman zenuten eta hurrengoa noiz emango duzu? Duela bilabete azkena, bueno, gutxio, bilabete terdi. Gero nahi zen kontzertutan, hor Hernanin. Eta hurrengoa hemendik hilabete terdira dago, ez? Eta guretzat babikoena izan da, nahuetan, igual 2 astero edo 3 astean behin jotzen egotea gutxienez. Bai, oporrak eskatzen, kasi biltzen. Batzuetan oporrak eskatzen, ez? Eta, bueno, lasaitu ginen, azken urteetan, baina bai izan garela talde bat. Pentsatu duzue formatuari buelta bat ematea eta igual akustikoago egitea edo... Bai, hitz egin dugu, zen, bueno, noiz telebistarako dorla formata txikiagoak ekartzen ditugu. Gaur bezala? Gaur bezala, bai. Eta itxurosoak elitu zaizkigu batzuk, zen batzutan, pues bueno, zer prestatzen dugu. Eta pentsatu dugu hori eramatea kontzertutara, ez, formatu txikiago bat, moldagarria. Joteko... Baina hitz egiten managerrarekin eta esan genuen bitu, gure apostua hau da, infrastruktura hau behar dugu, ez da momentua ontarako, ez daude baldintzak, ados, itxengo dugu eta gu gure proiektuan, gure kontzertuan sinisten dugu eta itxengo dugu behar duguna eta itxengo dugu, eta eman dugun horietan funtzionatu du eta hemen egongo gara, egoera aldatzen denean eta gogotxu. Badauzkat 4 mezu bitartean iritzaizkigu zuentzat hainbat eta hainbat, 4 irakurriko izkizuet, eta ondoren abestera. Bai, lehendabizikoak dio, zuen zale amorratua naiz ni eta nire kuadrilla osoa segi sortzen. Bigarrenak, zuen musika kriston pila gustatzen zait eta nire animoa animatzen laguntzen didazue. Bigarrena, hirugarrena, boa zenbat dantza egin dugun zuekin handiak zerate. Eta laugarrena, haupa eskakaitan mundialak zarete. Eta beste hainbat. Jo, eskerik asko. Hori da, jendeak dioena... Bueno, gustora hartzen dira horrelako mezuak, ez da? Horrelakoak, bai. Ez da, garaiotan are gehiago. Tira, zer joko diguzu, Azken diskoko, nola galdu denborako diskoko apatia kantua. Ez dugu uste inoiz jo... Ez, formatu honetan ez bintzat. Lehen aldia da gaur, zuek formatu honetan ikusiko zaituzte una. Eta berezia da. Eta berezia da? Bai, jendeak ez duelako esperola. Gitarra joko duzu, Peio? Bai, berriz. Ez ega antikoria. Baina, artistak askotan aritzen zarete zuen buruari kolpeka ere, eta ederra da, saio bat amaitu eta gero gozatzea, ez da? Uste geroz eta denbora gehiago pasa, orduan eta gehiago disfrutatzen dugula. Azken, bintzat, azken 4 urtetan. Baina, egia da, hau ez dela gure medio naturala eta beti zuzeneko batean jotzea eta beste formatu batean, pues bueno, errespetua ematen du eta bueno. Hori ere egia da. Errespetua lehendik ere irabazita bazen eukaten aspaldi eta orain gainera 2020ko Gaztea sarietan diskorik onenaren saria irabazi duzue, nola galdu denbora diskoarekin. Beraz, disko hau entzutea ez da denbora galtzea, ez da? Ba ez, egia esan, eta animatzen dugu jendea, hau, disko hau entzuten, eta niretan harri bitxi bada, bere momentuan ilusio osoz konposatu genuen, eta benetan ez dakit. Oso harro gaude diskoak egia esan, oso gustora gelditu ginen egiterakoan, eta, saria errekonozimendu bat da, eta posten gera. Baina esan behar dugu ere
egiterakoan eta behin bukatuta ikusitakoan ezakit oso harro gaude egindako lanaz eta gustora gelditu ginen. Arro zaudete gustora. Ikus ezagun gaztea sarietan, Eskakeitanek diskorik onenaren saria jaso zuen momentua. Wow. Eta disko onenaren gaztea sariruna da Eskakeitan. Zorionak. Bueno, mi esker, danoi, bozka eman dizu honoi. Zenatu dizu honoi ere. Eta hori, bide luzea izan da, 12 urte dara matzagu, kaka ematen, gerra ematen. Eta, bueno, atzeko bi hauek eta hemen ez daudenak ere, Olatz, Julen, hemen. Gorka, Aitor, Ander, danak ez, eskerrik asko. Taldea baino gehiago familia gehiago eta hori ikusten da, ez? Horrela hiltzeko, bueno, nola galdu denboraren atzean, eskerrak, bereziak, Ruben Caballero, Aritz, hortik antzaitzala, eta Elioti. Eta esterik gabe, bueno, Maukako ekipoari, gurekin soporta emanez, egon zareten hoi. Eta Ander Merino, bueno, gurekin kontzertuak... Eta eskerrak eta Bai, eskerrak eta eskerra, baina, a ber, ni tipo duria naiz, bereta, ez da nabaritzen, ez? Gertatzen da gainera, ez, izenak esaten hasten zara eta esatu zu, hau ez dut aztu behar, hau ez dut aztu behar. Bai, karo, ja behin hasita... Baten bat aztuko Ez dago atzera bueltarik. Horlakoetan egin behar izaten da papera hemenik atera eta ireki. Bai, hobe da. Bueno, ja ikasi dugu. Lehen aldia zen sari bat jasotzen genuna. Eta bueno, hori, ikusi da. Ni kriston takikarriarekin atera nintzen.